Kaixo, gaur Pepino medikuaren antzerkia egingo dugu. Ni Lucia naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Adriana naiz eta antzerki honetan Pepino medikua izango naiz. Kaixo, ni Maria naiz eta antzerki honetan Estarreko mina izango dut. Kaixo, ni Maki naiz eta antzerki honetan Belarriko mina izango dut. Kaixo, ni Naixa eta antzerki honetan Hortzako mina ekituko. Kaixo, nik Inez naiz eta antzerki honetan tripako mina okiko dut. Kaixo, ni Xabi naiz eta antzerki honetan hankako mina izango dut. Kaixo, ni Gane naiz eta antzerki honetan hankeko mina eskuko mina edukiko dut. Kaixo, ni Gane naiz eta antzerki honetan buruko mina edukiko dut. Kaixo, ni Karla naiz eta antzerki honetan barriko mina edukiko dut. Bazen behi Pepino medikua eta ospitalean lan egiten zegoen. Sar dadila mesedez, Dani! Zer gertatzen zaizu? Buruko mina dauka. A ber? Asko sukara dakazu. Bai, nekatuta dago. Hori jarabean eta sendatuko duzu. Baina eskolo egin, Bai, eskerrik asko. Agur. Eta beste ume bat etorri zitzaion. Sar dadila mesedez, Dani! Ai. Zer gertatzen zaizu? Eske futbolera jolasten erori naiz eta mina daukat. Jarriko dizut eskaiola. Asko descansatu, Asko descansatu, Hurrengo egunean, ume bat tripako minarekin etorri zen. Sar dadila mesedez, Inez! Zer gertatzen zaizu? Eske tarta asko jandut eta tripako mina daka. Esan abatxori manzanilla emateko. Bale, esango diot. Arratsaldean, Magi etorri zen Belarriko minarekin. Sar dadila mesedez, Magi! Zer gertatzen zaizu? Belarriko mina daukat. Begiratuko dizu. Bai, gaizki dakazu. Hori tantitaka eta sendatuko dizu. Gauean eman asko. Beste egun batean, beste ume bat Estarriko minarekin etorri zen. Sar dadila mesedez, Maria! Zer gertatzen zaizu? Estarriko mina daukat. Esnea estiarekin hartu eta ere pañuelo bat jarri estarrian. Bale, eskerrik asko. Agur. Gero, Xabi hankeko minaz etorri zen. Sar dadila mesedez, Xabi! Zer gertatzen zaizu? Hankako mina daukat. Tori baston hau eta ondo ibiliko. Beste egun batean, Karla begiko minez etorri zen. Zer dadila mesedez, Karla?
Zer gertatzen zaizu? Ele bat ziztatu dit. Hori pomada magiko hau eta zenatuko zen. Mila esker. Eta azkenik, Aitor etorri zen hortzeko minarekin. Zardaria mesedez, Aitor. Zer gertatzen zaizu? Erori naiz. Eta zentrako mina dauka. Ba, mugitzen zaizu hortza. Bai, pizka bat. Kenduko dizut horrela ratain Perez etorriko da. Crash. Listo. Eskerrik asko. Agur. Zenekatuta nagoen. Ja oporretara noa. Agur. Eta Pepino medikua joan zen oporretara deskansatzera.